Bideo honetan, irudien antzekotasuna azaltzen da. Antzeko irudiak dira, zoom eginez edo mugimendu ezberdinak eginez, bai biraketa, traslazioa edo simetriak eginez, bat balin badatoz. Hau da, forma bera, baina tamaina edo kokapen ezberdinean dauden irudiak. Beste modu batean esan da, bi antzeko irudien artean alde homologoak proportzionalak dira, eta angelu homologoak berdinak. Hemen daukagu bi irudi antzeko. Goiko irudia bekoaren bertsio handiagoa da. Aurrekoa hitzez azaldutakoa matematikoki azalduta, ABC eta A', B', C', bi triangelu hauek, eta beraien aldeak eta ertzak, alde homologoak izango dira. A, B, eta A', B', eta B, C, eta B', C'. Orduan, angelu homologoak hemen sortzen dena eta hemen sortzen dena izango dira. Hemen sortzen dena eta hemen sortzen dena. Eta hirugarrena, hemen sortzen dena eta hemen sortzen dena. Orduan, bi irudien artean gertatzen dira C' proportzioa eta A' proportzioa eta B' proportzioa proportzionalak direla, eta angeluak berdinak dituztela hiru aldeetan. Hau honekin, hau honekin, eta hau beste horrekin. Adibide honetan adibidez. Hauek antzekoak dira edo ez dira antzekoak. Alde batetik, proportzioari begiratu behar diogu. Angelu hau eta hau berdinak dira. Hau eta hau berdinak dira, eta hau eta hau ere bai. Denak berdinak direnez, baldintza hori betetzen dute. Proportzioari dagokionez, 52, zati 26 egin da. 52, zati 26 egin da. 48, zati 24 egin da. Eta 20, zati 10 egin da. Guzti horietan emaitza berdina denez, proportzionaltasuna mantentzen da. Beraz, bi triangelu hauek antzekoak dira. Ikusten den bezala, hiruki. Hau, hemen sartuko litzateke.